Urriaren 7an Bilboko Euskalduna jauregian, Euskadiko 50 enpresa baino gehiago bildu ziren alderantzizko misioa izeneko erakusketaren inguruan. Esportazioaren munduan lehen urratsak ematea, edota merkatu berriak aurkitzea zuten helburu, eta mundu osoko enpresa esportatzaileekin jarri ziren harremanetan. Egun berean kontaktu ugari egin zituzten leku askotako esportatzaileekin, mundu osoan ibili beharrik gabe eta modu eroso, merke eta eraginkor batez. Erakustokiak baino gehiago lan mailak ziren. Bezero gaiek, produktuak lehen aldiz ezagutzeko aukera izan zuten, interesgarriak iruditzen zitzaizkien produktuak euren lan eremuetan errepresentatzeko. Erakusketan euskal produktu egiaztatuen presentzia nabarmena izan zen. Arabako Errioxako upategi ugari, Bizkaiko Getariako eta Arabako txakolinak, Idiazabalgoa Artzaigazta, Ibarrako piperrak eta abar. Horrez gain, arrain kontserbategiak, haragi produktuak eta gozogintzako produktuak ere bertan izan ziren. Artzaigaztaren kasuan, alderantzizko misioan parte hartzeak atzerriko merkatuetan aurrera egitea esan nahi du. Ez da ahaztu behar sari ugari irabazi dituela atzerriko lehiaketetan, eta horrek ate asko ireki dizkiola. Bestalde aitortza moduko bat ere bada euskal artzainentzat, eta harro egoteko bidea ematen die. Lau urte daramatzagu produktuak nazioartekotzeko plana bultzatzen, eta honako hau urrats bat gehiago da. Garrantzitsua da horrelakoetan parte hartzea, enpresa inportatzaile onak etortzen direlako. Nazioartean saritutako gaztak ere badaude, eta izan bedi luzarorako. Atzerriko merkatuetan egon beharra dago, eta inportatzaileak ezagutzeko aukera oso ona dau. Euskadiko mendietatik gure gaztak mundu osora zabaltzen dira. Eta irabazitako sariek merkatu berriak zabaltzen dizkiete. Denok gaude harro gure artzainek egindako lanaz. Gure lanak zeharo lotzen gaitu, eta askotan jendeak ez daki zertan den. Beraz, halako aitortza bat da, eta harro gaude. Gaur euria ari du. Ziur aski ardiak mendian ibiliko dira. Eta noski, urteko egun guztietan ganadua zaintzen ibili behar duzu. Gazta egin, saldu, lehiaketetan parte hartu. Atzerrian egotea eta sariak irabaztea gure lanaren aitortza da, eta harro gaude oso. Mario Herrerak produktuak merkaturatzen dituen enpresa bat darama, eta Eslovakiako merkatua oso ondo ezagutzen du. Ekimena begionez ikusten du, eta berak aitortu zigunez, topaketarik txikienetan sortzen dira harremanik emankorrenak. Zehatz esateko, merkataritza ganberak gonbidatu gintuen. Baina gure enpresako 20 urte daramatza Eslovakian lan egiten, antxoarekin, hegaluzearekin, sardinekin. Gabonetan eta Paskualdean antxoa saltzen da gehien bat. Horrexegatik onartu dugu gonbidapena, eta gauza interesgarriak topatu ditugu, ea probetxurik ateratzen dugun. Azkenean lurraldeen arteko ekimen hauek dira emankorrenak. Gu enpresa modura azoka handietara joaten gara, Koloniara, Parisa, baina lurraldeen arteko ekimen hauek izaten dira probetxuzkoenak. Kontaktuak egiten dira, eta lana lortzen da. Arcelia Sánchez Mexikoko txefaren iritziz, Euskal Herriko arrain kontserbak oso arrakastatsuak izan daitezke azteken herrialdean. Espainiako hainbat azokatan izan naiz. Ciudad Realen, Bartzelonan, baina Bilbora etortzen naizen lehen aldia da. Egia esan hegaluzearen kalitatea asko gustatu zait, eta urraburuarena edo antxoarena. Espero baino askoz hobea da dena. Oso produktu onak dira. Bihar lantegiak ikustera joango gara, baina hemen ezagutu ditugun 6ekin oso pozik nago. Mexikon ekoizpenen eta kontsumoaren arteko erlazioa ez dator bat. Beraz, beste merkatu batzuetara jo behar dugu. Mexikon hegaluzearen kontsumoa esaterako izugarri altua da. Eta Ensenadan eta B Kalifornian ekoizten denarekin ez da nahikoa hango premiak asetzeko. Hemengo kalitatea oso ona da, eta prezioak ikusi behar dira orain. Bakailaoa esaterako, Mexikon izugarri garestia da, eta nekez aurkitzen da. Hemen berriz, ondo ontziratuta dago eta Mexikon saltzeko oso egokia izan daiteke.
Alderantzizko misioaren programak bigarren atal bat zekarren, eta litekeena da lehen atala baino garrantzitsuagoa izatea. Ekoizleen eta importatzaileen arteko lehen kontaktuen ostean, ustiategiak bisitatzeko aukera eskaini zieten, produktuak nola ekoizten diren euren begiez ikus zezaten. Bisitaldi horietan batez ere akordioak istea eta euskalduna jauregian hasitako harremanak finkatzea lor zezaketen. Bisitaldiak antolatzea lan itzela izan zen, baina azkenean ordutegiak eta agendak egokitzea lortu zuten. Arroiabe arrain kontserbategi txikian, 100 urte daramatzate hegaluzea eta hegalaburra ekoizten. Mota horretako azoka batean parte hartzen duten lehen aldia bada ere, aspalditik ezagutzen dute esportazioaren mundua. Alderantzizko misioa, kanpo merkatuekiko loturak indartzeko modu ona da. Asko daruguz esportazioen, kontutu zara, bakar geratzen bazara Espainian ezin zarela hasi. Orduen, betidanik hasi gara kanporatetan Italian gehien bat, baina bakoitzan merkatu barrizetara goiez, eta saiatzen gara gure produktua alik eta leko gizenatan egon, hobeto. Lehengoko bider da juten garena mision inbersa batera txokulez, eta egiz esan da oso gustora egon gara, jente asko, atzerritar asko etor dira, interesanti ebe bai, eta gaur hemen gauz saiatzen, purbet bukatzen jentigaz, erlazioa hasi garen atxo, hemen bukatzeko. Oso ondo organizeta, agendak eta danak ondo eruan dira, eta beste urte baterako esperantza dako gube bai ostabe joateko. Arroiabe bisitatu zuten importatzaileak, liluraturik geratu ziren gure herrialdeko artisau produktuekin. Areago, horren ostean, euskal produktuak bereizten ikasi dute. Gaur egun, Euskal Herriko zenbait produktu ordezkatzen ditugu, hegaluzea eta arrain kontserbak gehien bat. Baina beste produktu batzuetan ere interesaturik nago, sagardoan esaterako. Nire ustez, hemengo produktuak oso naturalak dira, eta berauen ezaugarri nagusia hori da. Ardogintza ere ikusgarria da. Euskal produktuak oso freskoak dira, eta prezio aldetik ondo daude. Bi gauza horiek nabarmenduko nituzke. Euskadira etortzen naizen lehen aldia da, eta benetan interesgarria iruditu zait. Azoka etzen handiegia, baina enpresa batzuk oso interesgarriak ziren. Hemen Euskadin kalitate handiko produktuak topatu ditut. Lehenik kalitateagatik, eta bigarrenik diseinuagatik eta ontziratzeko teknikengatik. Estatuaren gainerako produktuekin alderatuta nabarmendu egiten dira. Badaukate zerbait, ez dakit zer den, baina zerbait berezia daukate. Azoka honetara etorri baino lehen, enekien Espainiako produktuak bereizten. Baina orain badakit, Espainiako eta Euskal Herriko produktuak daudela. Eta ezberdinak direla. Kalitatea ezinbestekoa da lehiatzeko. Gure desberdintasuna besteekin kalitatea da. Bai merkatu Espainiarran, bai kanpora. Zan ez dako gu beste era bat diferentziz eitzeko, eta gu hori oso garrantzitsu da mantentzeko. Kanpora soi ezeniko, jentia agian lehoko momentun ez dago ezetzen zure produktu ez dakiz zer dan. Baina probaten daueniko ikusten dau kalidadea oso desberdina dela, esaten dau, bale, hau beste gauza bada, hau bai nahi dut eta erosi nahi dut. Gatza da, kanpoko jentie, zanen bida zelan, hau dako zu, hau bestiako zu, baina, pizkanaka hori gauzeitzen, eta beti kalidadea eta produktu, eskuzein dako produktua da gure arma garrantzitsuena esan daik. Florencio Lópezek New Yorkeko enpresa bat ordezten du, eta Euskadira etorri da ardobila. Arabako Errioxako 2 upategirekin egiten du lan, eta upategi gehiagorekin harremanetan jartzeaz gain, txakolinen eta sagardoen kalitatea ezagutu du aurreneko aldiz. Agerre bisitatu zuen, Getariako txakolin izenaren barruko upategi bat. Guk ardoekin baino ez dugu lan egiten, eta urte asko daramatzagu Arabako Errioxako 2 upategirekin lan egiten, Baigorri eta San Prudentzio upategiekin hain zuzen.
Baina txakolina produktu berria da guretzat. Azokan, Euskal Herriko hainbat lurraldetako txakolinak dastatzeko aukera izan dugu, eta bisitaldi batzuk hitzartu ditugu. Agerre txakolindegiarekin lan egiten hasiko gara, hemen Getarian, baita sagardotegi batekin ere. Beraz, Euskal Herriko bi enpresa horien produktuak Estatu Batuetara esportatzen hasiko gara. Agerre upategiarentzat garrantzi handikoa da Amerikako merkatuan sartzea. Lorpen hori benetan handia izango litzateke. Hemengo salbenta goraka ez dikua, eta gero nola egean litro gehiago egiten noa kanpoan motxin berauko. Ja, Japonea eta Inglaterra eta Alemania eta horrea egea, ja kaja batzuk ateatzen ez gehieki ez handik, baina pixkenak, eta oin Estados Unidozko beste distribuidore batekin gabiltza pixkat zehatzen, eta aber pixkat zehatzen da. Zabaltzen gehan pixkat. Ricardo Romerok beste bisitaldi bat adostu zuen. Mariasun Sainz de Samaniegok ostatu upategia hitzekin zigun. Familia izaera badu ere, ardo sorta oso zabala eskaintzen du. Familia upategia da gurea. Samaniegon gaude, Arabako Errioxaren bihotzean. Gure familiak ardo kulturarekin duen lotura aspaldikoa da. Inguruko familia upategirik gehienen antzera. Ardoa botilaratzen bigarren belaunaldia gara eta, esan bezala, ardo kulturan murgildurik gaude. 35 hektarea mahasti ditugu, eta hainbat ardo mota egiten ditugu. Ardo gazteak, erreserbakoak. Ricardoren ustez, azoka oso baliagarria izan da Euskal Herriko elikagaien industria zer den argi eta garbi ulertzeko. Eta oso balorazio ona egin zigun ekimenari buruz. Ya tenía una idea. Nik banuen ideia bat. Etzen oso ideia zehatza, baina gutxikora bera banekien zer topatuko nuen hemen. Dena den, azokan gauzak oso garbi ikusi ditut, eta Euskal Herriko janariak eta ardoak hobeto ezagutu ditut. Batez ere, antxoa bila eta izenoneko ardo bila etorri naiz. Azokaren formatua asko gustatu zait. Azoka berezia da, eta erraz bisitatzen da. Kontaktuak azkar egiteko aukera ematen dizu. Azken egunetan, upategiak bisitatzen aritu gara. Produktua dastatu dugu, eta oso errentagarria da. Muy rentable. Ostatun ekoizpen osoaren 35% atzerrian saltzen da, eta mota honetako topaketak asko laguntzen diete nazioarteko proiekzioa lantzen. Zer esanik ez, familia upategien kasuan, merkatu azpiegitura txikiak izaten baitituzte. Horrelako ekimenak oso interesgarriak dira. Geure kasa egiten ditugun ahaleginak osatzeko balio digutelako. Gure ardoak nazioarteko merkatuetan proiektatzen laguntzen digute. Produktu ona daukagu, baina atzerrian egoteko baliabide asko behar dira, eta babes handia behar duzu, batez ere gure azpiegiturak txikiak direlako. Nazioarteko proiekzioak garatzeko ahalmen txikia dugu. Beraz, horrelako azoketan atzerriko importatzaileak izaten direnez, hainbat merkatu eta hainbat herrialde ezagutzeko giltza izan daitezke. Sektorearentzat oso ekimen interesgarria da, eta batez ere azpiegitura txikia duten enpresentzat, gurearentzat kasu. Oionen, Ondalan upategiak ere bisitari batzuk hartu zituen. O batekin lotzen ditu bere ardo izenak, Ondalan hitzaren lehen letrarekin alegia. Mariluzen iritziz zirkulu oso bat istea esan nahi du. Arabako Errioxaren, lurraren, mahatsaren eta bezeroen arteko zirkulua. O letra Ondalan hitzetik dator, eta zirkulu oso bat irudikatzen du. Gure upategia Arabako Errioxan sortu, hazi, heldu eta garatu da. O sakon bat irudikatzen du, sinplea baina dotorea. Benetako o bat da. Eta zikloa osatzea du helburu. Mahatsa ekoitzi, mahastia zaindu, mahatsa aukeratu, gure ardorik onenak egin, gure barrikarik onenak aukeratu, eta orain gure bezerorik eta gure lagunik onenak aukeratzea espero du.
Alderantzizko misioaren emaitzak epe luzera ikusiko dira. Nola nahi ere gure herriko elikagaigintzak esportazioak sustatu eta bultzatzeko oinarriak finkatzen jarraitzen du. Hori bai, produktu bakoitzaren arima traditu gabe. Ondalanen, botila bakoitzak, Arabako Errioxaren arimaren apur bat darama. Lehen inpresioak itzelak izan dira. Hartu gaituztenean etxean bezala sentitu gara. Maitasunez eta profesionaltasunez hartu gaituzte. Balorazio hau kontuan hartzea merezi du, nik uste. Leku paregabea da, eta bere biziko esperientzia izan da. Horrelako ekimen gehiagotan parte hartzeko gogoz geratu gara. Guk Ondalanen eredu oso ezberdinekin egiten dugu lan. Gure arduak gure arimatik elikatzen dira. Garen guztia dira. Horregatik merkatuetan gure arduei egingo zaien harrerak berezia izan behar du. Jakin beharra dago gure arduak nondik datozen. Lurrarekin nolako lotura daukagu. Mahastiak nola zaintzen ditugun. Nola aukeratzen dugun produktua. Eta gainera emaitzak partekatzeko prest gaude. Guk ausardi hori badaukagu. Eta zentzudunak izaten saiatzen bagara ere, merkatu berriak bilatu nahi ditugu. Ondo egindako lanaren bertuteak beste pertsona batzuekin partekatzen jarraitzeko. Kanpoko merkatuak irtenbide ona dira Euskadin ekoizten ditugun produktuentzat dudarik gabe. Baina euskal kontsumitzaileek ez dute ahaztu behar, gure gertuko dendetan kalitaterik handieneko produktu zerrenda zinez oparo bat daukagula. Gainera, bertoko produktuak kontsumitzeak asko laguntzen du gure paisaiak, gure kultura eta gure lehen sektorea defendatzen. Azken batean, gure herriaren sustraiak horiek dira.